Kaixo eta ongi dorri beste igande batez, beste bideo berri batean. Bueno, lehenik eta behin, urte berri on denoi, berrize bueltan gatoz, ja martxan, dakizuen bezala, igandero bideo bat, urteko lehenengoa. Hementxe eta dagoeneko ja blog bat egon nun, gonbidatu zutela ikustea jutea, eta hoxe nire gauen laburpenan blog bat da, asteazkenen egon nuna. Eta bueno, urte berriakin batea, jende askok zeiteu, urte berri hortan dauzkan nahi, helburu, asmok zerrendatu. Eta mintzat horxe ez, uste ditue. Edo, beste batzuk egite ditue, vision boardak, edo, ez, pixkat, antzeko zoze. Eta ni bideo hontan dator, berdin egitea. Nire 2026 hontan, dauzkaten helburu nahi asmoiek zerrendatzen dator. Kasu hontan, 10 izango ja, baina, gehixe hori izan daitezke, edo dauzkatenak garatu daitezke baita. Orduan hoxe, horrekin ator bideo hontan, bereziki azkena, nire gertuko diren pertsonak asko eskertuko hue, nik asmo hau martxan jartzea, super ziur nago, hasi keikatu bukaera arte, eta jakin guztu zein dan. Eta besteik ez, eskertu gablog jaso zuen babes guztia, eta hor dauzkazu ikusgai baita, 24ak, eta beste gabe, asteagoaz. Txin, hasi horretik, betiko guztak goatu, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Eta bai, az gaitezen bideokin. Lehenengo asmoa da, bideoen edizioa hobetzea. Bai TikToken eta bai YouTubeen igotzi duten bideok dia oso edizio gutxiko. Osea, blogak literalmente dia bideo guztik bat abesten atzetikan, mozteitut interesatzen ez zaizkiten zatik. Eta gero, txuri beltzen sartzeitut broma o gaizketatzeian, o feilak dian momentuk. Eta besteik ez, si eso jartzeit, eguna eta efektu batek platuana, baina jazta blogetan. Eta bideoetan de oso efektu gutxi sartzeitut, zoomak ez ditut sartzen, mozketak ere ez ditut pilo bat iten, edizioldetikan gauza asko ez dira gertzen, eta nire helburua bai da, pixkat YouTubeko behintzat garatuko egotzea. Blogak dianak, horaxe jongo ja, bai igual musika txertatu, edizioa pixkat alde hortatik findu, baina batez ere bideo hauetan egiten nahi da, estetikagoa ez, baina harinago, bideoa, edizio aldetik hobetu, simplemente ez. Zoomak, testumak, gauzak, guztik moztu, txukun, ez dakit, hobetzen joan edizio aldetik. Así que hoxe. Pixkanaka hasiko naiz, hau ez da izango batetik besteak gertatuko aldaketak, baina bai, jongo naizela pixkanaka gauza horiek hobetzen ze. Hasieran bai da pixkat arraroa eta zailagoa ite zait, baina behin truko hartuta, pim-pam-pum itezun zoze da. Baita, kontu neuki behar da, kargako azkeneko urten nahola, register montaia datorrela, gero TFGA, eta denbora gutxukiko tela bideoak egitatzeko, orduan, bideo asko izango ja grabatu eta edizioa lo justu minimoi eta beharrezkoa dana igotzeko, eta beste batzutan saiatuko naiz gero ja lantzen. Eta honekin batea, portadako betu, eta portada txukunagokin, eta pixkat koherentegoa, txukunagoa eta findugo izatea dena. Eta TikToken berdina, ez? Efektuk, testu jarri, atera, zakitze, fun, fan, zoom, zakitze, holakok. Kolaboain nun bideo hortan, bai sartu nizkion horako gauzak eta oso guapo entzan, baina ostia denbora bat egon izan hor editatzen bideoi orduan, klaro, bideo guztik editatzeko inbarrandi bat lan hori hartu, denbora behat. Orduan, kasu honetan ez daukaten besteko denbora, baina bai saiatuko naiz pixkanaka aldaketa txikikiten zintze horren alde. Bigarrena da, elastizidadea hobetzea, edo gehitzea, edo gehiago eukitzea. Ze, dakizuen bezala, dantzaria naiz, goi mailako dantza ikasketak naiz ikasten Bilbon, dantzertin, eta bestalde udaberri dantza taldeko dantzaria naiz. Orduan, txikitatikan nire gorputza hola dalako, ez, esan dezakegu, nire fisiologiagatikan, ez dut elastizidade askoki edo naiz izan malgua bereziki. Txikigo nintzanen bai nintzara malgugo, baina oain muskulu asko hartu etela, naiz, mundu guztia, baletik tezu, euskal dantza superelastiko izango zea, 0, bale, 0, naiz, naiz bate elastikoa. Orduan, bai nahi detena da, elastizia lortu hain muntaia behi da, TFG behi da,
eta gero ja bai, udaberrin baita San Juanei behi da, elastizidade lortu, eta ez dakarrik hankatan, gorputz guztien, osea, toki guztietan elastizidade lortu, zezkenen elastizidade lortuta, mugimendu rangoa hunditu itea baita. Orduan, pixkat dena lotuta dijoa, eta aparte, beharrezko ikustatela elastizidade gehiago lortzea, ze momentu enten naiz, oso gorrazea, oso muskulatuta nago, baina ez nago, osea, daukaten giarra dago, konpaktatuta eta konprimituta, eta behar da pixkat, giarroiek luzatu eta mugikorragoen. Orduan, hoxe, momentuz, hori nahiko nuke baita. Hirugarrena da, nire denbora eta egitekok antolatzea. Zer momentuan ez zer antolatzen. Orduan, pixkat bedi jo horrekin lotuta ez, nire sartu errutina bat elastizidea lortzeko atxaldetan ariketakin ordu bete ez horrokesea, eta horri gehitu klaseko lanak egiteko beste denboratxo bat antolatu. YouTubeko bideok grabatzeko ez dakitze egun hontan, gero editatu egun hontan, eta orduan dena antolatuteko gero, erresago ingo zait kurtsoa horre ematea, eta orduan behin egit pixkat planifikazio bat, antolaketa bat. Atxaldetan ingozu hau eta hau. Edo, astelenetan tokatzea, hau itea, eta orduan astelenetan atxaldetan bai edo egin behaztu. Edo, astelenetan atxaldetan ordu bat euki behaztu ontako bai edo bai. Orduan, astelenetan atxaldetan bakit, ordu bat euki batela hortako, eta orduan antolatu bat atxaldea horren arabera. Eta hola, aste guztiekin eta pixkat, errutina bat markatu, batez ere denbora ekitzeko, bai elastizidea lortzeko, bai uniko lanak egiteko, bai edukia sortzeko, editzeko, pentsatzeko, bai entxeretako, goz askotako orduan. Antolatzea beharrezko erutu zait, eta kasu honetan gehiago. Laugarrena da bidaiatzea. Eta ez du zertan izan behar bidaia bat balia, ez izan behar bidaia bat maldi bata, osea, bidaiatzea adibidez. 2025ko udaran, aldituzue ikusi nire, udako blog piloa dauzkazue, ze bidaiatuet pilo bat, eta izan da, osea, Alemania, Valladolidea, Lodosa, Lodosa berta, ja, nintzako bidaiatzea zan, ja, udaberrikokin bidaiatxo batukin, ongera Pirineo eta baita joan ginean. Osea, bidaiak ez dut izan behar urrutia, baina baina edena, bidaiatu, bai dauzkat, claramente, bidai desiatu batzuk ez, esaten nun, Roma eta orokorren Italian ere helburutako bat bizitzan, Grezia, Puerto Rico baita esatea kriston politia dela, Kuba, claro, amesten jarreta, noski baietz, estatu batutan nahiko nuke bueltatu berriz baina bueno, bidaiatzea orokorren oso bat da, Nafarroko erre txiki batea, Nafarroko erre txiki batea dela, Siberuko batea, hor, Espainiko ezak izerrita, Espainiko ezak izerrita baino, bidaiatzea eta batez ere udan planak eukitzea eta plankoaiak eukitzea zebenetan. 2025koa izan da perfektua, orduan, errepikatzakin konformatzen ez gehiago gutxiko eskatzen, gehiago aldin bada, super ongi etorria, baina hola mantentza da baita, super ondo, eta bidei kriston guapok eukiteko, así que, hoxe. 5. Proiektu geratzea. Zez nahi honekin, alde batetikan YouTubeako proiektu batzu geratzea. Lehengo urtetikan daukat, burun lehengo urteko udaran nahi nun proiektu bat. Enulain, orduan uda hontan iteten. Ze, bastante proiektu potentea da, orduan, eta baina izatea potentea. Orduan ezaket zuen fizpireta eta kikio, baina, inditue 10 zita Korean, intzuten aislados, indute 10 zita Gabonetan. Estilo hartako proiektuk, ez izatea bakarrik bideok eta bideok YouTubeen, baizik eta zentzu batekin, proiektu txikik, o ezakit. Bat daukat burun eta beste batzuk baita auki itzazket, orduan pixkat, hoi garatzea. Bai YouTubeako eta aparte proiektu garatzea, ze klaro, nik karrera bukatzet denon gauden bai joa ekaino hontan, orduan gero ja derrepente, bizitza artistikon murgilduko naiz. Supostamente ez, denon gauden bai joa. Orduan bai nahiko nuke garatzen hasi nire proiektu propio bat, edo ez, igual TFG-ekin ondo, ezakit, hor segun ekainen nola nahon, gauza bat edo beste ingot, baina proiektu garatza, eta gero aparte daukat beste proiektu bat hor, kajoien nire bizitza artistikoako, egunen baten, benetan ikuste banaiz gogokin eta ikuste banaiz prest, proiektu hoi garatzeko, ingot, ez dut uste aurten izan ganik, baina ez dautzen azuenak bakizu ze proiektu dan, eta bakizu da proiektu bat kriston kariño dio dena, eta ojala nire biziko proiektu izango zen, osea, ojala egunen baten proiektu jaurre eman. Baina, hoxe, proiektuk martxan jartzea, aurten. Nire helburu hori da, pentsatzea eta martxan jartza proiektu, bai YouTubeako eta bai bizitza artistiko dantzakin erlazionatuta dauden proiektuekin. 6. da oso argia eta oso motza, eta da karrera bukatzea. Ez beste zer eskatzen.
karrera bukatzea. Osea, dena ondo baldin badijoa, daukago muntaiak gain arte, eta este santatik bueltan TFG-akin buru belarri, TFG entregatu maiatza bukaeran, aurkeztu ekainen, eta tituloa. Hoi da nire burua. Papertxoi, eta bukatzea. Eta ja, Bilbotikan Tolosan sentatu, eta ja, nire bizitza garatzen hasi. Baina, importanten hortako da, karrera bukatzea. Así que, helburu bat, karrera bukatzea. Zazpigarren helburua, dago erlazionatuta gehiago nekin edo nire izateko erakin, eta da gutxigo epaitzea. Bai bestek, baina baita nire burua. Ez? Kontuatu naiz, konparaketa konstante baten bizi naizela. Eta bai bestekin, eta bai nekin, osea, bestek behin artean, bestek nirekiko, ni bestekiko, konparaketa konstante baten, orduan. Nire pixkat konparaketa kentzen hasi, batez ere kritika hori ez danen beharrezkoa. Beharrezko kritika bat danen, obviamente nire totea ez, osea, zoz artistikoa danen, teknikoki kritika bat inbaiuten nire burua, jo bestei klaro izan naizela zorrotza eta kritikona. Hortan ni, vamos, medalla olimpika de oro. Edo ez zue, baina beharrezko ez diren gauza horietan, kritika kentzea, gutxiago epaitzea nire burua, gutxiago epaitzea bestek orokorren, gutxiago epaitzea. Baina batez ere nik eta gehiago beste nire burua, nire atakikiko, osea, hori da nire helburutako bat baita. Hoxe eskatuko nioke 2026. Lortuko ez ez? Bueno. 8. asmo helburua da, gauzak bakarrik iten jakitea. Edo ikastea gauza bakarrik iten. Hau da, bakarrik bizitzen bakit, bai. Horta, ja ikasiet eta bakit. Eta super ondo. Baina gauzak bakarrik iten, hau da. Emanaldi bat dago Arriagan eta nire lagunak ez dira animatu. Bai, jun bakarrik emanaldio ikustea. Ez dakitze pelikula nahi zu ikusi, bai. Ba, jun zina bakarrik. Kafe bat hartu nahi zula teño ez duen animatzen, ba, jetxi bakarrik kafe bat hartzea. Ulertzia ez gauzatan esaten, gauzak bakarrik itea. Larun bat goizen, inorez da animatzen buelta bat ematen losatikan. Bai, hartu zure saskitxoa, zure tote baja, hartu eta bazokatik paseatu, barazki batzuk erosi, merkatu neon, azokan ez, bizkat kuskuseatu, ezakitze, jendeakin paseatu, ezakitze, kafitxoa hartu, bueltatu, ez zinea bakarrik jun, emanaldi bat ikustea bakarrik jun, ikaste, benetan nik ez zindet hori bakarrikin, osea, pilo bat kostatzen zait, super, ezakit, sentitzet, intxeguridade kristona, en plan, ze pentsetuko jendeak, zein ez nimen bakarrik, enaiz gai. Eta hori nahi ikasi pixkanaka, gauza hoiek iten zazkenen, pilo bat gauza naiz galtzen, horren erru. Orduan, berrik ez den. 9. helburua 2025 jarri nun, eta de blog baten aipatzen nun, baina ez da bete, ze kriston kausa izan da 2025, baina bueno, ja main, 2026 sortze gehala, nire helburutako bat da, irakurtzea. Irakurtzea, minimo hilabeten behin. Lehen urtean irakurretun, 3 liburu eta guztien. Eta hau, ezin da izan. Oain TFG-akin liburu batzuk irakurri baitut, horiek bai edo bai irakurriko ditut. Gero, Durangoko azokan erosin nuna lehen urtean hasi nintzen eta nun bukatu, orduan, bar gloria bukatu behar. Eta gero, Durangoko azokan untan erosin nun garen piztiaz beste, eta hori bai, hasi eta bukatu behar. Minimo, horiek irakurri baitut martxo arte. Orduan, bastante liburu dira, hilabeteko bat jarri joan nire buruai. Behintzat irakurtzea, hau da, urte bukarako 12 gutxinez irakurri baitut. Me enkanta irakurtzea, eta ez detiten, buruan beste gozotan dukatelako. Eta benetan, zentratzen lagundukoit eta errutina batzea zetenen jarrikot. Minimo, 20 minutu, ordu erdi bat irakurtzeko. Eta jazta, aspertuan hola, egon beharren, oen botata, hola, irakurri bai. Egia da baita asko, eta aitortu beharrokat, irakurtzea ezaten denbora asko, denbora galdu hortan, askotan naho YouTubeko gauzak ikusten, hau da, blogak ikusten, podcastak ikusten, eta horko gauzak. Ez dala irakurtzea, baina, dala irakurtzekoan antzekoa, ez? Piskat ikusentzunezko horta bideratuta eta zenbesti irakurtzeko horta. Baina piskat mundu analogiko hortan barreratu baita ez, nire imaginazio, nire, ez dakit, gogaukat eta helburutako bat, irakurtzea. Eta azkenik, 10. helburua, eta nire inguruko guztik, hasieran esan jaten bezala, txalotuko buena, ni
helburu hau jartzea nire buruai, da puntual izatea. Osea, da nire akats handina bizitzan, eta kostiente naiz, eta eskizet bat manejatzen denbora. 20 minutu dutxatzeko, eta gero dia 25. 10 minutu dutxatzeko, eta gero dia 15. 5 minutu dutxatzeko, eta gero dia 10. Beti da hola, gozaltzeko 10 minutu, eta 15 datatzitut. Daukat ordu bete, bueno, alasai, ordu erdekin ite dena, eta azten naiz 20 minutu gatzeianen. Eta orduan, inoizen ez jatzen tokita puntual. Orduan, goizetan alarma jarri ondo, eta goza okitzei denbora bat eman, denbora jokotetzen jun, eta klasea puntual aiatu. Norbetik ingatzen naizela, aiatu denboran, ez dut esaten ez da 5 minuturen nago, esaten puntual. Keatu hori bagea, tal laurden egatzea, ez aiatzea, eta 20. Keatu baldin bagea, terretan, eskizet esaten ez da 25 aiatzea, esaten terretan, dan orduan aiatzea. Kostatuko zait, barbaridade bat hau. Baina benetan ja, badagaraia, honi soluzioa jartzekoa, eta orten ez bat lortzen ja, osoa da, eske hola naiz eta punto, ez dut konpondu. Baina bintzat saiakera, horrengoa. Eta, nire inguruko guztik, eskertuko bakit. Eta listo, hauek dian ere 2026ko asmo, helburu nahiak. Bastante zentzudunak diela iruditu zait, bastante lorgarrik, zaitez hau existitzen, bestela, ostika bat euskaltzen diai. Eta, hoxe, espero betetzea, betetzez baiare ez da ezer pasatzen, behintzat lantzea, ez, da helburua. Eta listo, esango jazue zuen helburuk zeintzuk dian, zebait interesatzen zait, orduan komentarioetan utzi. Eta betiko bostakin agurtzen naiz. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Eta ikusiko gea, urrengo bideon gogatu asteazkenetan, bloga doan astetan, bloga doan goala, eta igandero, bide berri bat. Hoben azate, agur!